3, 2, 1, eman! Ba. Horrez da hoia pieza gehiago, venga, aurrekora. Benet, Sartu eskua. Oi, nazka. Itxura txarra dauka benetan asuntuak horre. Venga, aurrekora. Venga, valiente, venga. Ze, ja, ez zaitxu sinisten, Pentsatua, aparta paretik, hau nik ezin izango dut egin. Ze, ostia. Ze. Sartu eskua! Sartu, venga! Tío! Buah, tío, ez du nahi. Keba. Azkenian hasi nahiz izutzen, eta paralizatu bezala nintzen eskuak hor sartzeko. Saiatu naz behin da berriz eskua sartzen, eta ezin, eta urduri jarri naz, benetan. Venga, hartu. Lau, hiru, bi, bat, eta ez duzu lortu, Mikel. Ez duzu lortu. Aurrean. Oi, joder, Cristo impresioa monta basiera. Ai, joder! Una dau! Ez da broma, kontuz, Darua zetor zai burura, marmokak, pirainak, sugeak, edo zer gauza egon daitekeela, eta urduri jarri naz benetan, baina urduri. Venga, xupa! Zelako garrasiak, instintiboa da gizakiak estimulu ez ezagunikiko duen gehiagizko erantzuna. Beldurrak izerbitza, itomen sensazioa, arnaz estua eta bioz daupaden azkartzea erabiltzen du. Bi hauen kasuan, barrea ere bai. Venga, apa! Izertan hau. Ai! Bale, behitu. Gaurko puentina 200 metroko altura hauka, eta 27 metro saltatu ditu. 27 metroko kaida libre egiten dugu. Hau, ontarako prestatuta. Ni burua blokeauta daukat guztiz, erdi zorabiatuta nago, ikusten dudalako, momentu batetik bestera nire txanda izango dela, eta ez dut bat ere argi ikusten kontua. 3, 2, 1, Mikel! Izan da 3, 2, 1, Mikel! Eta behitu dut asko gita, Mikel zer. Mikel zein gogu, Mikele. Eta pentsatu atzera botada. Kutxilloan jarraitzaia naiz, baina ostras, gauza bat da kutxillo batekin ibiltzea, mendian edo, eta beste bat pertsona batei aurpegira botatzea kutxillo bat. Jo purdia eta guzti. A ber, izerditan hau goitxi bera, eta ez da txorra diago, Segurtasunitz badago, geldi dana. Geldi izaten badi badot, akabo, Bale? Gehiu itxoiten bazuk, gehiu izerdiko duea. Txau, eski ez da broma, Ostia, bizontza, tío. Bum. Boi, Venga, Iñigo ez hasi dardarka bain. Geldi. Ondo zabetu? Ondo zabe, Iñigo? Iñigo? Mikel Epe gaur bere auki dago, ze otxateko sustoaren buelta gaur izan da, eta ikusi behar zelako aurpegizia jarri da ben, Brometan aizea, ze, hostia. Iñigo? Ze? Fijo, ze, hostia. Ixo, ikabroia, tu. Jolastxo hauek ondo daude baina, serio jartzeko unea iritsi da.
eta horren kontra jarri nahi zenean, eta tipoa ikusi dutenean hor sortzi kutxiloekin, hor sortzi laban, ja botatzeko puntuan, ez uste, txarda pasatzen da. Ez nau bate gustatu, sentsazioi, paretan kontra dotia. Mikel ez mugitu, ja, errex esatea. Zuri botatzea kutxillo bat hemen aurpegian ondoa, eta berzite ezun. Impotentzia notatu ez.